Gaur Durangoko azoka dela eta abere tailerra eman dugu, abere gure liburu, palindromo liburuan oinarritutako tailertxo bat eman dugu, eta bertan 19 ikasle, adin ezberdinetakoak, ondu dira ariketa batzuk egiten, jolasean eta palindromoak egiten ikasi dute. Hainbat joku egin ditugu, bai palindromoak osatu, ordenatu, baita ere orri puntu batzuk egin dituzte, eta palindromo batzuk irakurri eta guk aplikazio batekin buelta eman diegu eta soinua ere atzeraka entzun dute. Palindromoa da ezkerretik eskubira eta eskubitik ezkerrera berdin irakurri edo esaten den hitz ala esaldia. Irudiekin ere egin daiteke palindromoa. Guk letrekin gehiago, guk zenbakiekin gehiago egiten dugu eta horrei kapikua deitu izan diogu. Badaude ikasle abispatuenak eta parte hartzaile abispatuena batean esaten diezu, osatu palindromo bat hitz hauekin. Eta batean esatu, nik sortu dezaket bat? Venga, sortu. Eta ateratzen dira gauza bereziak, bai. Badago zaletasun hori. Gure zaletasuna palindromoekin hasi zen jada 21 urte edo hasi ginen irudietan palindromoak bilatzen. Hala nola, gure aurpegiak bikoiztuta, hasi ginen ere gure lehenengo telefono mugikorrak duela 20 urte, beraien artean itxi eta horrelako komunikazio itxi bat sortzen zela eta simetria horretan ikusten genuen bazegoela horrelako magia bat. Badauka potentzialidade bat. Izan ere, pentsa esaten dugun lehenengo hitza ama. Palindromoa da bere irakurketan, bere soinuan, eta simetrikoa da bere hortan ere bai. Baina ama bakarrik ez. Arra, eme, amama, pentsa, hoie palindromoa dira, hoien seme alaba biloba guztiak, palindromoak behar dute izan. Palindromo hitza ordea ez da palindromoa bere hortan. Baina badaude proposamenak hizkuntza ezberdinetan, izen palindromo bat emateko palindromoari. Euskeraz, hainbat proposamen ondu dira, hoien artean, asti hitza, sorgindutako hitzak bai dira, ele, bele, bere hortan ere palindromoa eta beste batzuk ere bota izan dituzte. Aurtengoa urte berezia da, palindromo gileentzat edo palindromoetan zaletasuna dugunentzat, euskerazko palindromo gileentzat. Izan ere duela 100 urte Kirikino idazleak sortu zuen lehenengo palindromo lehiaketa. Gu horretan saletuak eta ikertzen hasi ginen. Eta ohartu ginen gainera bazegoela historia bitxi bat horren azpian. Konturatu ginen, duela 1 urte Kirikinok Euskadi aldizkarian argitaratzen zuela. Eta justo garai hortan Primo de Riveraren diktadura etorri zela. Diktadura hasi eta hurrengo egunerako debekatu zuen komunikabide publiko guztietan espainola etzan beste hizkuntza batetan argitaratzea. Euskeraz beraz ezin zan ezer argitaratu. Eta orduan Kirikinok egiten du horrelako trikimailu bat edo oraindikan euskerak nolabaiteko presentzia izateko aldizkarian, Euskadi aldizkarian. Eta egiten duen bigarren lehiaketa palindromo lehiaketa bada. Aker, oreka, animali ekilibrista. Apo, sopa, sorginek pertzan prestatzen dutena. Asto, hotxa. Abere, soinu gehien egiten duen aberea. Ele, bele. Elea, literatura. Belea, animali literarioa. Alegia, igela. Alegietan agertzen den berezko animalia, igela bat.